Bueno, egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik hemen zaudetenoi, eta baita pantailaz bestalde konektatuta zaudetenoi ere. Gaur aurkezten dizuegu, klasiko bat. Fyodor Dostoyevskiren Lurpeko ezkutuan idatziak. Fyodor Dostoyevski, 19. mendean justu herriko trontzoan hortxe, 1821 jaioa eta 60 urte geroago hiltzen 1881. Beraz, 19. mendeko idazle peto-petoa. Tsarren garaiko idazle handinetakoa otzat jotzen da, baino ez bakarrik tsarren garaikoa, baizik eta mendebaldeko idazlerik handinetako bat, literatura universaleko azkenean, idazlerik handinetako bat. Gizakiaren bihotzaren zokorik ilunenetan gertatzen direnak kanporatzen edo maisu izan zen, eta bere garaia, bere herria, Errusia, bere mundua, eta gurea, azkenean, gizakiaren psikologia azaltzen asmatu zuen idazle bat izan zen Fyodor Dostoyevski. Lurpeko ezkutuan idatziak, honetaz aparte, beste bi liburu aipatu nahi nituzke, gorenak bere idazle mailan, ezta? Karamazova anaiak, eta Krimena eta zigorra, ondo bidez datorren urtean euskeraz ere izango duguna literatura universaleko sailean. Hori ere izango da akontezimentu bat euskerarentzat. Baina esan behar dut eta, aipatu nahi nituzke, euskeraz badaudela beste liburu batzuk itzulita Dostoyevskirenak, eta aspaldi itzuliak ere bai, eta haiek pioneroak izan ziren, eta haiek omendu nahi nituzke bere xumean, Jesus Mari Lasak itzuli zuen bihotz aula, hemen dagoen nire aldamenean dagoen Josu Zabaleta editore zala, okerrez banago, ez da? Anton Garikanok itzuli zuen jokalaria, eta Josuk berak, krokodiloa ere, itzulita dauke hor interneten zera hartu daiteke. Eta Josu Zabaletaz, zer esango dizuet, uste dut danak ezagutzen duzuela, Legazpin jaioa dala, eta itzulpenarekin Euskal Herrian zer ikusi daukan guztian sartuta egon dela, ez da, saltza guztietan ibili dela, hor, Martuteneko itzultzaile eskolan sortzaile eta zeratako bat izan zen, Senez aldizkariaren sortzaileetako bat, Eizien lana handia egindakoa eta sortzaileetako bat, bi Euskadi sari, itzulpen gintzako Espainiako sari nazionala, eta bar. Orain errusoekin ari da, jotake, eta hainbat itzulpen egin ditu errusiratik. Aipatu nahi nuke, aztu baino lehen, zeren liburuak azaletik hasten dira. Eta orduan, azala egin duen Araiz Mesantza ere aipatu nahi nuke, ze gainera uste dut lan ederra egin duela, niri bintzetala iruditzen zait. Kasu honetan eta beste batzuetan ere bai. Lurpeko ezkutuan idatziak, liburu hau, zer aurkituko dugu liburu honetan? Aurkituko dugu gizon bat, bere burua antieroitzat daukana, funtzionarioa izan dena Errusian, errusiarra da, oso errusiarra, eta erretiratuta dago. Funtzionario izan da, baina erretiratuta dago. Bakarrik bizi da, eta bakarrik dago. Ez dakit diferentzia dagoen bi esalde horien artean, baina bakarrik dago eta bakarrik bizi da. Saminduta eta frustratuta gizartearekin eta bere buruarekin ere bai. Bere gizartearekin naina bere buruarekin. Apartamentu lurrazpiko batean dago eta handik, ilunenetik, ari zaigu bere pentsamentu zinikoa esaten,
bere segurtasunik eza gurekin partekatzen, bizitzari ez diolako zentzurik aurkitzen. Hain zuzen ere, hori da existenzialismoaren nolabait sorrera edo jotzen da liburu hau eta autorea Dostoievski. Nobelak bi parte ditu. Batean, lehenengoan, protagonista pentsatzen dabil, barne gatazkei buruz bere jarduna hasten da eta bukatzen da, gizartearekiko gorrotoa azaltzen du, bere buruarekiko ere bai, azkenean onartua izan nahi dulako, baina iguin ditu nolabait inguratzen duten guztiak, ez? Bigarren partean bere bizitzako pasarte batzuk gogoratzen ditu, eta tartean lantokiko lagunekin egindako, lankideekin egindako enkontru berezi bat aipatzen du, eta baita neska gazte batekin daukan harreman tirabiratsuak ere kontatzen ditu Lisa, izeneko neskarekin. Liburu bost ezaugarri aipatuko dizkizuet. Liburu introspektiboa da, barrura begira dagolako. Liburu existenzialista da. Bizitzaren zentzua, askatasuna eta giza kondizioa zalantzan jartzen ditulako. Liburu pesimista da. Ez dakit hau esan beharko nuken zehatzeko, baina egia da, liburu pesimista da. Liburu kritikoa da, gizarte modernoarekin, bizitzea tokatu zitzaion gizartearekin, eta liburu psikologikoa da, ikertzen durako protagonistaren egoera mentala eta emozionala. Azkenean, ateratzen duzu, pentsatzen duzu, lurpeko apartamentu hori, ezotedan bere buruaren metafora bat, ez da. Eta, aipatu besterik gabe, horri bakoitzean, arrastoa uzten duela liburu honek, zurreiatzeko moduko liburu bat dala, horietako bat, ideia asko ematen ditulako, bihurtu dala lurpeko gizona, kontzeptu moduan lurpeko gizona, gizakia esango genuke gaur egun, lurpeko gizakia arketipo bat bihurtu dala, garai batean Kijotea bihurtu zan bezala, edo Hamlet, edo Fausto, Don Juan, eta beste hainbat personaia bihurtu diren bezala, ezta? Lurpeko gizona, nik uste dut, zoriondu beharko dugu Josu egin duen lanagatik, eta zoriondu behar dugu euskera baita ere, lurpeko gizona kontzeptua ematen duen liburua euskeraz dagolako. Ignaziok esan duen bezala, liburuak azaletik hasten dira irakurtzen, eta azalean jartzen du lurpeko ezkutuan idatziak. Zergatik, gaztelaniaz eta frantsesez eta horietan, gehienetan ez da agertzen ezkutuko gauza hori. Kontua da, errusieraz da, Zapiski iz Patpolia. Patpolia hori etimologikoki lurpea da. Baina erabili ez da zentzu hortan erabiltzen. Hori esateko beste kontzeptu batzuk, beste era batera esaten da. Gehien bada ezkutua, sasikoa, klandestinoa, putetxeak esate bateako. Eta mundu hori, gaizkileen mundu hori, orduan hortik idazten du. Orduan badago bai lurpe bat, dudatan egon nintzen Sotoko edo Jarri, ze beste batzut behin edo bitan aipatzen du liburu barruan hori nun aurkitzen duen Lisa neska hori esate bateako, eta horrelako bai badaude, baina gehien bada ezkutua. Orduan, bada lurpea, baina bada ezkutua, eta horregatik jarrita dago hori.
Beste alde batetik baita ere hasten da liburua irakurtzen izenetik, Fyodor Dostoyevski. Familiz, aitona katolikoa zuen, Estoniakoa. Ukrainiara aldatua, eta gero aita, ia ortodosoa, zean Moskun jaio zen bera, lur batzuk erosi zitun, lur horiekin batera erosi zitun arimak, esaten zanen, hainbeste arima. Alegia, arima zien sierboak, jopuak, sierboak. Pixka bat pentsatzeko ze girotan bizi zen Dostoyevski, pentsatu behar da, biztanleen 180 sierboak zien. 100 edo zien proletarioak. Gero bitartean bazeuden nobleak, ejerzitoko buru guztiak esate bateako noblea zien, eta noble pobrexeagoak, baia profesionalak eta horrelakoa zien. Hoietakoa zen esate bateako aita. Aitak erosi zituen terreno batzuk, bazituen bere sierboak, emaztea hil zitzaionean, igual lehendik ere hasita hango zen, baina edanari eman zion desente, eta sierboekin nun baitetzen bate ondo moldatzen, eta sierboek akatu zuten. Nunbait oso autoritarioa zen, eta Dostoyevski berak ere seguru asko lehenagotik nahi zuen gure aita hori juten dan beste mundu batea, eta esate bateko Freudek artikulu bat du esanez Dostoyevski datorrela bere desira bere buruarentzat ezkutu, baino gero sierboek bete zuten hortatik. Alegia, ia psikoanalizia hasi da Dostoyevskirenean sartzen. Orduan, pixkat hori izenari buruz. Gero, ni nola iritsi nintzen ontara, zuk gaztetan irakurtzen dituzu Dostoyevskiren liburu nagusi batzuk behintzat. Karamazov anaiak, Krimena eta Zigorra, eta, igual besteren bat irakurtzen dezu. Baina gero eskatu zidaten itzultzeko krokodiloa, eta itzuli nuan, eta arraroa. Arraioa idau esaten. Eta orduan hasi nintzen bila, eta ikusi nuan kritiko gehienek jartzen zutela liburu hau muga bezala, Dostoyevskiren obran. Dostoyevskiren obra banatzen dute bitan. Banatzen dute liburu hontaraino eta liburu hontatik aurrera. Eta hemendik aurrerako guztien oinarria liburu hontan dagola. Orduan, pixka bat, hortik iritsi nintzen liburu hontara. Liburu hau komplikatua da. Komplikatua da, hainbesteraino, oraindik dudak dauzkat, ondo itzuli dudan, hasten naiz irakurtzen, eta, irakurri ditut, hau egiteko erabili ditun konsulta bezala, beste 23 itzulpen. Italianoz, espainolez, frantzesez, inglesez eta portugesez. Eta bakoitza bere aldetik jotzen zuan, komplikatua da, oso komplikatua da, eta entenditzen ez da erreza, idatzita dago garai batean, garai komplikatu batean, eta idazle komplikatu batek. Eta orduan, ez da bate erreza. Zergatik, entenditu behar da, Dostoyevskiren bizitza nolakoa den, eta nolakoa izan den, entenditzeko pixka da nola jokatzen duen. Baina ez da nahastu behar Dostoyevski protagonistarekin. Oso liburu ironikoa da, baina hasieran esaten du, ohartxo bat dago klabea dena. Eta esaten du, liburu hontako protagonista eta idazkiak danak asmatuak dira. Danak dira asmatuak.
Horrez dago egiazko personarik. Baina horrelakoak derrigor egon behar dute gizarte hontan, bere gizartean. Derrigor egon behar dute gizarte hau ze egoeratatik datorren jakinda. Hor dago klabea. Eta hortarako irakurtzeko bere badaude hor 1000 aipamen ezkutu, denbora guztian ari da Dostoievski beste liburu batzutatik hartutako pasarteak, hitzak, esaldiak eta sartzen. Hori bere garaian, bere irakurleentzat seguru asko nahiko ezaguna zen, baina orain beste mundu batean bizigea eta horregatik da besteren artean hain komplikatua. Eta beste alde batetik baitare Dostoievskiren teknikak berak komplikatzen du eta komplikatu du historian zehar liburu honen ulerkera. Alegia, bera da oso ironikoa, baina hain da ironikoa eta hain gutxi aipatzen du ironia hori liburuan, askotan sinisten duzu Dostoievski ari dela hitz egiten. Zuk hartzen dituzu historiako beste liburu ironiko batzuk, Gulliverren bidaiak, eta badakizu hori ez dela egia. Badakizu zergatik, alako zeharik, alako miniatura nanorik ez dago, eta alako giganterik ere ez, eta ez da irrintzika ibiltzen da jenderik ere. Orduan badakizu kritika sozial badela, baino ironikoa. Baina hemen ez dago horrelakorik. Hemen ez dago deskripzio bat, bera. Dana da buruan, dana barruan pasatzen da. Eta orduan, askotan, sinisten duzu, eta sinistu izan da historian zehar, Dostoievski da hau esaten duena. Nietzschek esate batako ikusi zuan eta esan zua, Dostoievski nire laguna. Aida esaten nik esan nahi nitunak. Orduan, era hortako gauza asko daude, ez? Geroago esate bateako interpretatzea hogan eta Inaziok esan duen bezala psikologiako alderdi ilunak eta argitzen dituela edo argitara ateratzen dituela eta hori dana egia da. Baina nola liteke halako kontradizioak eukitzea persona bakar batek, naiz eta parodia bat izan. Eta gainera nola liteke persona horrek esaten ditunak esan, Dostoievski berak bere gutunetan eta bere artikuluetan garai berean oso bestelako gauzak esaten dituenean, eta hori ere gertatzen da. Orduan, jakin behar da, nola bete du, intuitu behar da hori, eta iristen zea, azkenean danoi gertatzen zaigu, niri bentsat gertatu zait, historian interpretazioak joan diren bezala, neu ere alakoxe interpretazioak ginezku naizela. Eta gero, ia irakurtzen dezunean, Dostoievskiri buruz, hainbeste artikulu, hainbeste liburu, milaka artikulu daude, liburu honi buruz. Liburu honi buruz. Ni dauzkat 270 liburu honi buruz. Pentsa zenbat idatziran eta zenbat emandun hitz egiteko liburu honek. Eta eun folio dira, edo 120 folio, edo. Lehen dabiziko aldiz, hola pixka bat ikuspegi orokorra, hartzen dituna kontuan bere idatziak, bere tonoa, eta hori, lehen dabiziko aldiz, hori dana batera hartzen duan kritika bat, agertzen da 1920an. Alegia, hilda 60 urte geroago. Agertzen da lehen dabiziko aldiz hori. Orduan, horregatik entenditzen da errez, Dostoievski, pixka bat bere bizitza labur-labur esateko. Dostoievski zean jaio, aitak bihali zuan ikasketa militarrak egitera, ingeniero militar egin zen, baina berak idazle izan nahi zuen, utzi zuen hori, eta hasi zen zirkulo, San Petersburgoko zirkulo literariotan, eta parte hartzen, eta horrela. Parte hartu zuen, momentu hortan oso modan zegoen, batez ere Europako eraginez eta alako sozialismo utopiko romantiko bat, eta mundu hortan sartu zen, eta gero sartu zen zirkulu batean, Pietraszewskiren zirkuluan sartu zen, eta garai hortan txarra zen Nikolas lehenengoa, oso gorra.
eta oso autoritarioa. Eta halako batean detelintu zituzten denak, aizielakoan, estatu kolpe bat emateko ari zielakoan, eta horrela, badirudi batzuk igual Dostoievskire sartu xamarrote zegoen hortan, baina ez dago frogarik horrenik. Hartu zituzten, kartzera eman zituzten, juzkatu zituzten, eta hiltzera kondenatu zituzten. Fusilatzera eraman zituzten, eta fusilatzeko zeudenean, komedia zan, baina beraiek ez egiten. Agertzen da, zaldun bat, zabatekin, barkamena emanez, eta hori kondenatzen dute 4 urteko Siberiako zeatara, baina han fusilen aurrean egon da ero. Eta gero ejerzitoan ere egon zen, eta nun konturatzen dan, kartzelan, han zeuden gainerantzekoak, batez ere nekazariak, sierboak izan dakoak, eta horrela, haiek ez dutela zer ikusirik. Garai hortako inteligentziak uste zitun, irudikatzen zitun zeakin, sierboekin, ez dutela zer ikusirik. Oso bestelako mundu bazala. Eta alegia inteligentzia horrek ez zitula ezagutu ere egiten, liberatu nahi zitunak. Errusian, ia movimentu, sierboa liberatzeko movimentua ia dezembristek 1825an intentatu zuten estatu kolpean eta askatu nahi zituzten, haietatik mordoska bat hil zituzten, eta gero hau ere egon zien movimentuetan eta liberatu nahi izan zituzten, baina ez zituzten ezagutzen. Beak ezagutu zitun kartzelan. Kartzelatik irtendakoan, orduan idazten du hau, esaten du, orduan aurkitzen du, beste movimentu bat dagola. Bere gazte garaitako, berak idazten hasi zan ondoren, orduan ikaragarrizko fama hartu zuan, beste gogol bat zela eta horrela, eta sekulako fama hartu zuan, Bielinskik eta goraipatzen zuten asko, iritsi zanen eta argitaratu zuenean inoketzuan ulertu ere ze arraio ari da gure Dostoievski hau. Ez zuten ulertzen. Bazekiten zeinen kontra ari zen. Ari zen Txernishevskiren kontra. Txernishevski zen garai hortan movimentu berriarekin, sozialismo berriarekin zen hori helburu. Eta idatzi zuan, momentu hortan bertan, urte bete lehenago edo argitaratu zuan, zer egin. Zer egin da eleberri bat. Beste batek, nunbait udabatean, Vladimir Ilich Ulyanov, alias Lenin, irakurri zuan hori, liburu hori irakurri zuan 5 aldiz udabatean. Eta gero berak idatzi zuan beste bat zer egin. Piskat hori izan guru handia. Baina bazeuzkan gauza batzuk Dostoievskik tragatzen ez zitunak. Alegia, bi konzeptu batez ere. Egoismo razionala, alegia, jendeak, personak, gizakiak, berez egoista dela, baina razionala dela eta esplikatzen baldin bazaio ondo zein den bere interesa dudari gabe joko duela interes orokor horren alde. Eta gainera hori dala lege naturala. Alegia ez dagoela beste remedioik hortara iritsiko era. Eta Dostoievskik esaten zuen tururu hori ez da egia. Hori ez da egia, azkenean lege guztien kontra gizakiak askatasunaren alde egiten du. Bere askatasuna. Eta bereari beste edozer gauza komeni zaiola ere, berak askatasunaren alde egingo du, bere interesen kontra baldin bada ere. Orduan, planteamentu hori egiten du. Eta hori dago denbora guztian liburu honetan, nik uste dut Dostoievski hasi liburu hau egiteko hasi artikulu bat egiten hasi zen. Eta liburu hori
Txernitzeskiren liburua zeukan aurrean. Memorian beste batzuk eukiko zituen, baina aurrean hori zeukan. Eta horren kontra dijoa. Eta hain zuzen urrengo liburua, ere honen urrengo liburua, krokodiloan ikitzuli nuena, da Txernitzeskiren parodia bada. Hau ere Txernitzeskiren parodia bada. Eta ez da bakarrik psikologia aztertzen duela, baizik eta filosofia ere aztertzen du. Horren azpian dagoen filosofia guztia aztertzen du. Eta orduan, berak ez du esaten, baina badago momentu bat aipatzen duna, eta ez da oso ondo entenditzen lehenengo zatiaren, azkenengo kapituluan ez da oso ondo entenditzen ze arraio gertatzen dan, ze ari da Europako eraginez sortutako berriak, joera berriek eta oso buruan darabilten irudi bat da kristalesko palazioa. Eta berak, momentu batzutan aipatzen du beste kristalesko palazio bat ere bai. Baina gero bere kartatan agertzen da zentsurak erabat aldatu diola kapitulu hori. Gero berak ez zuen zuzendu, baina zentsurak aldatu egin zion. Eta seguru asko palazio hori planteatzen du kristau palazio bat. Dostoievski buruan darabilena. Ze azkenerako ia erlijiosoa da, erlijioso bihurtu da, ez da eslabofiloa da, ez da gaur egungo dugin bezain eslabofilo itxu itakoa, baina pixka kombinatuz Europako eragina eta zera. Liburua bidazterako gainera ia kartzelatik irten da, esiliotik itzulita idazten du hau, eta urtebete lehenago edo egiten du bidaia bat Europan zehar, ze bazeukaten Europaren irudi bat, baina irudi hori zetorren liburuetatik eta zetorren entzutetik. Eta orduan, Londresen egongo da, Parisen egongo da, pasatzen ditu Europako 17 hiriburu, eta ez du bate iritzionik eramaten Europan dagoena ikusita. Hori baldin badakar Europako pentsamenduak nik ez dut nahi. Horren kontra dabil. Horren kontra eta Txernitzeski da horren irizpide horren semea, edo horti datorren abentzat. Orduan, liburu hontan agertzen den personaje horrek adierazten du azkenean bere joeraren, personalki dituen joeren kontziente izan, eta hala ere ideologikoki momentu hortako Europar ideologia mendebalzale horren jarraitzaile izan nahi duenaren kontraesanak. Eta horregatik, momentu batean gauza batzuk esaten ditu, eta hurrengoan guztiz kontrakoak esaten ditu. Edo esaten du gauza bat, eta esaten dizu, gezurretan nebilen. Berak esaten du. Nori esaten dio? Irakurleari, bere buruari, ez dakizu edo psikoanalistari esaten ari zaion. Ze pixka bat hori ematen du. Eta azkenean da, batetik gizarteak inposatzen duen jokabidea, eta norbere joeren arteko kontraesana, eta horrek nola bizimodu antzu batera eramaten duen. Horrek ez dauka irterarik, ez era batera jokatuta, ez bestera jokatuta. Zuk uste baldin badezu, naturaren legea dela modu batea jokatzea, edo zu jokatu dezuna, egin duzuna, naturak eraginda, egin baldin baduzu, eta hori baldin bada munduaren legean, izadiaren legea, zuk ez daukazu inolako responsabilidaderik. Orduan, jartzen ditu horrelako adibideak, jartzen dizu esate batako nahi zaplasteko bat ematen baldin badiate, ze mendeku hartu behar denik. Arek zaplasteko eman baldin badit, naturak eraginda eman dit. Beak ez du errurik. Eta nik mendekua nahi baldin badet, nik ez den nik nahi detelako, naturak niri eragiten didalako hori. Eta dena horrela planteatzen du, orduan kontradizio horiek, ez da psikologia bakarrik, azpian badago psikologia bai, baino ezaguera eta planteamendu filosofikoa dago azpian.
bere planteamendu filosofikoa, eta hori desarrollatuko du hurrengo liburu, 5 liburu handietan, ez? Hori desarrollatuko du. Orduan, ez dakit, luzatzen nahi nez, ez? Bueno, askotan gertatzen zait, Orduan, nolabait bukatzeko. Planteamentua hori baldin bada ere, eta orduan badakigu nondik eta zergatik idazten duen Dostoievskik hau, niri ere gertatzen zait, eta nik uste zuei ere bai ez, gertatuko zaizue askotan, zerbait nahi dugu, asmo bat nahi dugu, hasten gera egiten eta beste gauza bat ateatzen zaigu. Niri gehienetan okerrago. Nahi nuena baino desentez okerrago. Dostoievskik gauza bat egin nahi zuen eta aterazitzaion hori baino gehiago. Batzutan gertatzen da honi esate bateako. Zergatik esan daiteke hori, Dostoievskik seguru asko ez zuen planteatzen eleberriaren arauak aldatzerik. Eleberri bat egiterik, inolako paisaje deskripziorik gabe, simbolismorik gabe, dana buruan, barruan sartuta. Garunia nola, behatza sartuta, benga, moitzen hor zea guztiak, ez? Ez zuen pentsatzen hori egiterik. Ez zuen pentsatzen seguru asko bakarrizketa, erauntako bakarrizketa ia ezagutzen zen, barne bakarrizketa ia ezagutzen zen, baino ez neurri hontan. Orduan, derrepente aldatzen dizu, berak planteatu gabe, ze hori ez gutunetan ez inun planteatzen, narratiba modua aldatzerik, badirudi, Dostoievskik asko aldatu zuela, ze geroztik, etorri dien askok eta askok, narratiban eragin handia izan duten askok eta askok, Dostoievskiren aipatzen dute, liburu aipatzen dute, beren iturburu bezala. Orduan, ni uste hori ere aztertu beharko litzatekela, ez? Pixkat irakurtzean konturatu, zenbateraino aldatzen duen hori. Orduan, planto. Ez dakit behar bada, matematek galderarik edo badu, edo dana argi gelitu zaizuen, edo bestela erreferentziaren bat edo nahi baldin boduzue badago Josef Frank. Josef Frankek lehendabizi idatzi zuen 5 tomotan Dostoievskiren azterketa bat, eta gero hori laburtuta dago gaztelania zer uste badagola un escritor en su tiempo. Josef Frank, nik ezautu duan, irakurri ditudanetatik luzek die, tomo bakoitzak 1000 folio baditu, baina, interesgarri die. Eske, nola ez nagon bate seguro, egin duan itzulpenarekin, ibiltzen naiz, begiratzen, arrazoia nuen, edo ez. Bai, ez detitze egin, telefonoak ez dauke. Baina, eske bestela, nik ez detente ditzen bestela, eta orduan ibilena ez bila batea eta bestea, eta itzulpenetan eta horrela, eta itzulpenetan ere daude, dozen erdi bat doktore tesitarako badago itzulpen horiek konparatuz. Batzutan ikusten da nondi datozen, ez? Itzulpen frantses batetik, datoz, beste batzuk errusieratik edo inglesetik, baina ze joera duten, eta beste gauza bat kontuan hartzekoa da, Dostoievskiri askotan hizkuntzetza bost inporta. Batzutan bai, batzutan fardatu egiten du. Aizu, aizkidea, nik ere badakit errusieraz, eta demostratzen dizu. Baina beste batzutan, batez, eta adibidez, Nabokovek esaten du, oso idazle txarra dala, Dostoievski. Eta Nabokov bada norbait. Baina, bi joku horiek ditu. Presaka da bilenean, errusieraz egiten dugu euskeraz bezala. Aldeun moduan. Esan duzenuke itzulpena
askotan bai, ze geratzen nintzen hau ze arraiota dator. Osea, halako nik lehendabizi ulertzen nuena, halako personaje insustantzial bat. Zaten ez du, benetan nolakoa da zehatzen, ondo ente ditu gote, eta benga, behiratu, eta beste itzulpenak, eta ber ze jartzen duten, eta bar, eta horixe jartzen du. Eta gero batzutan, kaunik errusiera irakaslea hor daukat. Eta ari galdetzen egon naizu hau, bukaeran badago baditut zuzentzaileak, eta hor daude jarrita, eta baita irakaslea ere hor apuntatuta dago. Azken aurreko parrafoan edo dago, esan edo, baten batek nahi baldin badu erresoria ikasi, ze Donostin jende pila bat dago eta oso ona, ikasteko, ez dago dut egun berrik. Oso interesgarria kontatu bezala, baina irakurle sine bati, komunikatua baldin bada, zer hartuko du? Igual konbeni zaio, gauza komplikatuk irakurtzea. Ze gogoratu arazi diazu, handu lertxundik itzulpenari buruz esaten ditunak. Esaten du adibidez, idazlei berak gomendatzen dela itzultzeko. Zergatik eta itzulpenetan nola jatorrizkoa ia idatzita dagon eta diskurso komplejo xamar bat erabiltzeko trebezia behar du itzultzaileak, orduan bera ere oitu ingo dala diskurso komplejo xamar bat erabiltzera. Zeratik esaten du hori? Idazleengan diskurso komplejorik aurkitzen ez dulako? Baleike. Orduan, igual irakurleari ere komeni zaio, nire planteamentua da zer gertatuko litzateke euskal irakurlea ohituko balitz itzulpena gehiago irakurtzera. Ze, esate baterako, literatura universala saila argitara hasteko zenean, momentu hortan neuk negoziatu nuan hori Eusko Jaurlaritzarekin, niri tokatzen zitzaidan idazkari nagusian itzelako itzultzaile elkartean, eta egon zen behin txofer ninduala, kotxe ninduala, non entzuten dudan Radio Popularreko entrevista bat, euskal hiru idazlerekin. Eta hiru idazlek nahiago zuten itzulpena baino nahiago zuten originala. Eta niko hendik errusieraz ez nekin, baina nire aizkide Xabier Mendiuren bai, eta galdetu nioni Xabier esaiak. Nola saluduratzen dek errusieraz? Eta nola hasten deko berrizketan? Eta ikasi nuan pixka bat hori, eta hurrengo batean nahietako bat topatu nuanean errusieraz hasi nintzen. Behiratzen zian nola. Baina ize eta kabetzekin. Baina igezuan bat Tolstoi zean errusieraz irakurtzen originalean. Originala zer zan? Guk irakurtzen ditugun originalak zer dira? Gaztelaniazko itzulpenak ez ote dira ba. Orduan zer gertatuko litzateke originalak euskeraz bagen euska? Tiportako originalak, alegia originala errusiarrak edo txinoak eta afrikanoak, baina euskeraz. Igual oituko gineake, selezionatzen ditugunak, normalean dira diskurso komplejoago bat dutenak. Diskurso komplejoago bat ez da sintasi komplejoago bat. Diskursoa. Zer esaten dan, zer zeekin lotzen dan, hori da. Orduan, horrek sintasiare batzutan behartzen du, baina ez asko. Baina oitu behar dezu hortara. Hala ere, liburu hau, editoria dator pixka bat suabizatzea kontua. Esan nahi dut... Idazlea dator editoriaren izenean. Bai, baina esan nahi dudana da irakurketa asko daudela. Josuren irakurketa bat da, noski, hainbat, ez da, esan ditu zenbat liburu irakurri ditun, hau ulertzeko eta hoendigan ez dula ulertzen, baina irakurle, edo hemen gauden guztiok irakurri dezakegu, eta gure irakurketa aterako dugu. Behar bada ez da izango, zera bat, espezialista zera, azkenean Josu ja espezialista bat da honetan,
Ez da izango espezialista baten irakurketa, baina seguru nago, lehen esan dudana, azpimarratuz joango zarela irakurtzen, hau irakurtzen duzunean. Eta gainera, uste dut hau, Josuren meritua da, irakurgarri egiten dizu liburua. Euskeraz, irakurgarria da. Jakin behar duzu, pixka bat, euskera, ohitura pixka bat izan behar duzu, euskeraz irakurtzen, noski. Baina, liburu irakurgarria da, eta, deslogo, nik gomendatuko nuke, edonori gomendatuko nuke liburua irakurtzeko. Eta ez da, esan behar duan gauza bat, eta beretan sinisten duan gauza bat. Hombre, eta nik ditut irakurketa pila bat. Zergatik, irakurketa inoiz ez da berdina. Irakurketa guztiak norberarenak ere bai desberdina dira. Eta orduan, ez duzu hau berdin irakurtzen historia baldin badakizu, ez baldin badakizu, edo historia hori ikasten ari baldin bazera, aldatuz dijoa irakurketa, orduan hori badago. Eta beste alde batetik, liburu honetan baita ere, askotan hitz egiten dizu zuri, zuka edo zuek. Eta orduan, zeu sentitzen zea izu, zea ari zaita hau, ez? Eta zuzentzaileetako batek, bai esan izan dit, batzutan kosta egiten zitzaiola, insultatzen ari zait, nahi tipo hau. Orduan, insultatzen zaituen nari jarraitzen diozu abernundik garrapau. Eta jarraitzen duzu irakurtzen. Indar hori badu. Indarra du liburuak, du digabe. Igual gelditu, gustora gelditu. Ez da sinisten hori. Ez du sinisten. Geldituko danik. Bai. Eta, zindet esan horren momentu honetan, aztu zait nordan, egiten ari dena? Nola dau. Santxo? Ez neskabala, naparra. Apalauza. Bai, uste baietz. Ez nago seguru. Ezen dizut esan, nahi baldin batzu, gero bulegotik izango dizut interesa baldin batzu. Baina bai esango dizut, hau, igelak ateratzen duen liburua da, baina gero, datorren urtean, osea, 25ean, bai, aterako da, literatura unibertsaleko sailean, ereinek eta igelak ateratzen duten sail horretan. Krimena eta zigorra izen handia dauka, behar bada tituluagatik baita ere, nik aukeratu beharko banu Karamazov anaiak aukeratuko nuke. Bakik, hasi hain? 76 urte zuzkiat ez den aukiritsiko bukatzea. Nik oin dela oso gutxi ikusi nuen pelikula, Krimen y Castigo. Ja. Krimen y Castigo, erderaz ikusi nuen laguntzea. Eta, ederra da, filma oso polita da. Baina ni daukaten oso oroitzapen txarra daukat, behartu nindutelako irakurtzera, segurazko, ezin nuenean hori irakurri, ez? Eta zera txarra daukat. Eta nahi dut, orain, euskeraz irakurri, alegia, deskitatzeko, ez? Krimen da irakurra arazkea. Hori da. Mila esker, etortzeagatik, ez bali duzu beste aldean. Mila esker, pantalla bestalde zaudeten online darrak.